bai. Izan zaitezte ongi etorriak neure burura, neure sikera. Estatu kolpe berria, bai. Estatu kolpe berria. Hirugarren guda mundiala. Aragoaz, Aresan, 2002 urtean. Mugikorrak eskegi, telebizte itzali, ekipo martxan jarri boltan atoradi. Oraindik lotin gabe, oraindik buruari, mila boltak ematen horratzak eteten nere erlojuari. Ilargiko dantzari, bidaiatzen mundutik, txartela barik-barik, logelako agintari dazten iunean. Zutik mantentzeko zu sekula behar fari, hemen ez dago trapirik, espaloitik mundura. Espainiarrak gehiena ematen dit logura, letren egitura, ibilera teixura, imitazio zatarra, jankien karikatura txar bat. Satiro comes back, euskara zein dako erraparik onena. Hau da lapurketa, bizitza do poltza, jaio nintzenetik aldu nuen lotza. Hau da, irtera bakarra, hau da. Irtera bakarra jauna, irtera bakarra, sendagairik onena gainditzeko trauma. Hau da, irtera bakarra, hau da. Irtera bakarra jauna, irtera bakarra, sendagairik onena gainditzeko. Justiziota, erdilota, zerekin jarraitu do burua bota. Zerekin, mukatuta lepoan soka, tatxaiei eman garaipenaren kopa. Entzungo duzun ere rapa zure txosnan, zure lojan, zure kotxean, zure eskontzan. Entzungo duzun ere izena zure maztearen ahotzean, hilabetero behin egiten duzunan txortan. Satiro, egon nere kontra, pelikula ontan ez bazara prota. Shock terapia bakarrez erosteko armak, ta Kolumbainen bezala zazteko tiroka. Baina orain daramat, gomazko pilota, Rodolfo Ares jotakero hasiko nahi txaloka. Tori musu truka soka, gorrotoz jositako letrazko sopa. Hau da, irtera bakarra, hau da. Irtera bakarra jauna, irtera bakarra, sendagairik onena gainditzeko trauma. Hau da, irtera bakarra, hau da. Irtera bakarra jauna, irtera bakarra, sendagairik onena gainditzeko trauma. Hau da, irtera bakarra, hau da. Irtera bakarra jauna, irtera bakarra, sendagairik onena gainditzeko trauma. Hau da, irtera bakarra, hau da. Irtera bakarra jauna, irtera bakarra, sendagairik onena gainditzeko trauma.